Xabi Zaleok gaurko atalean disiplina berezi batean oso abilak diren protagonista batzuk ezagutuko ditut. Baina ezin dizuet aurrerapenik egin, izan ere oraindik ez dakit zein izango den nire gaurko erronka. Begiak estaltzeko eskatu didate eta laster jakingo dut zein den gaurko erronka hori. Ikusi nahi duzue? Bagoazen? Ea, orain bai ez da, ikus dezaken non nagoen. Banoa, Zer? Errujuan aritu behar nezan? Begira, deikari zaizkit, ea zer nahi dute. Iep! Kaixo bikote, zer mozaudete? Ondo. Ondo, aizue, zuen disiplinarekin erabat harrituta geratu naiz. Zuek errugbian aritzen zarete? Bai, eta hori izango da zure gaurko erronka, Xabi Zaun. Benetan? Bale, baina hasi aurretik, nola jokatzen da errugbian? Baloia aurkarien marratik pasa behar da. Bale. Eta paseak atzeraka egin behar dira aurreraka beharrean. Eta aizue, plakaketen kontu hori nola doa? Hau da, zein da plakaketen helburua? Baloia aurrerez joatea. Bale, baina hori ez arriskutsua, ez duzu min asko hartzen? Respetuarekin eta buruarekin jokatzen bada ez. Bale, aizue, bazte Montrenieri animatuko naiz jokatzera, bai? Bai. Yep! Hala, guazen! Gaurko erronka enuen inondik inola ere espero, baina oso sorta naiz eta bakit primeran egingo dudala. Taldean jokatzea oso garrantzitsua da rugbian. Launok, ni prest! Zuek! Bai! Bada! Martxel, oso nozizara? Asko entrenatzen duzu? Bai, 2 aldiz astean. 2 aldiz? Bai. Aze, gurtu eman didaten plakaketarekin naizue, zizko egin dautzen dute. Osa! Guztiate, basatzen. Ezin nion Xabi Zauni baloia pasa aurrerago zegoelako. Astu egin zait baloia horretik atzera bakarrik pasa daitekela. Ups. Iopa! Baloia! Hemendik! Hemendik, ondo! Lortu dut baloia launok, momentu erabakigarria. Hau da, nire momentua! Xabi Zaleok hona hemen errugbiaren errege berria, eoztein erronka gainditzeko gai naiz. Ba, Xabi Zaunderi irabazten utzi diogu. Bueno, bikote, gainditu dut erronka ondo moldatu naiz. Bueno, zuen taldean fitxatu beharko nauzu ez? Bai, baina gehiago entrenatuz gero. Bale, gehiagotan etorri beharko naiz zuekin entrenatzera ez? Bai. Bueno, eskerrik asko gaur hemen irekin izateatik oso gustora hona izuegin. Zuek zen guztagon zarete? Ondo. Ondo gustora? Aizue, axolaz basaizue nire jarraitzen gintzat bideotxoa grabatuko dugu, bai? Bai? Eba. Xabi Zaleok gaurkoan izugarrizko erronka izan dut, gaurkoan errugbian aritu naiz. Eta bueno, ala edo hola ez moldatu naiz, ezta? Bai. Hementxe Martxol eta Xare eta hurrengoan gehiago etorri beharko naiz entrenatzera. Hurrengoan arte lagunok!